Otsailaren batetik Navarpluman greba mugagabean daude. La sindikatuak deitutakoa da eta hori izango da gure mintzagaia oraingo elkarrizketan. Imanol Pascualek kontatuko digu. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi primeran. Bai, bueno, egoera honen baitan, ez? Bai. Borrokan. Bai, hori da, borrokan. Hor, Navarpluma enpresa Arazurin dagoen enpresa bat da, 34 langile dauzkan enpresa, eta oso baldintza prekarioak dauzkaten heinean, langileak antolatzeko autua hartu dute, eta lan baldintza horien duintasuna bermatzeko, greba mugagabean daude otsailaren batetik. Bai. Baldintza txarren artean, soldata gutxinaka murrizten joan dela dago, ez? Hilabetero, baina ez bakarra, gauza gehiago daude, astelehenetik igandera etenik gabe, bai, zuk azaldu. Bai, hor batez ere dauzkate, lan baldintza oso txarrak dira ikuspuntu ezberdinetatik. Batetik soldata ikuspuntutik, hor astelehenetik igandera lan egiten dute, 3 txandetan egiten dute, baita ere gauetan, eta hango langileek kobratzen dituzte hilabetean 1.000 euro eskasa. Hori, astelehenetik igandera eta gauetan baita ere lan egin. Hori batetik, soldaten ikuspuntutik, baina baita ere lan osasunetik, hor hauek egiten dutena da ahateluma eraldatzen dute. Eta hor lan baldintzak, lan osasunaren ikuspuntutik baita ere txarrak dira, eta hori ez dizkiete ematen arropa proposa, eta gero baita ere handagoen klima oso klima zaila da langileentzat, zeren oso jarrera autoritaria dago zuzendaritzatik. Eta hor etengabe daude mehatxuak, kamaraz josita dago lan zentroa, eta inkluso hori komunera joateko, hor daude garabaketak, eta jefearen mehatxuak, komunera joateko, kontrolatzen diete, egiten duten guztia. Eta hortaz hori langilegia itota daude, eta hori eta prest daude borroka hau aurrera emateko. Izan ere, soldata jeitsiera horretan ere presioa sinatzea egin diete langileei edo ez hori da esaten duzuena edo salatzen duzuena presioaren bidez egin dutela. Bai, hor, 2013 azken hauteskunde sindikalak izan ziren 2013 urtean, hortik ez dira hauteskunde sindikalak egin, eta 2018ko apirilan berriro ere egin ziren hauteskunde sindikalak eta elak 3 ordezkariak atera zituen. Eta hor, enpresa zuzendaritzaren jarrea izan da, hori ordezkarien ez diote errekonozimendu hori egiten langileen ordezkariei, eta zuzenean individualki langile bakoitzarekin hitz egin nahi du hori mehatxupean, lan baldintza kaskarrak lortzeko, ez? Eta hori langilei baita ere horren aurrean planto egin dute, eta beraik eskatzen dutena da, hori langilei ordezkaritza hori errekonozimendua, eta hortik negoziaketa serio bat martxan jartzea. Bai, bitarteko hori gabe zuzenean negoziaketak egin nahi dituzte langileriarekin. Hori da, bai, hor banakakoan, enpresariek badaki banakakoan irabazteko aukera gehiago dauzkala, eta justo sindikatuak eta langileak nahi dutena da kontrakoa. Hau da, bereik antolatzea, bere ordezkariek onartu eta aukera dituzte, eta hori ahalbidetu nahi dugu. Abisurik gabeko txanden aldaketak ere, bapatekoak ere salatzen dituzue? Bai, hori, aste batetik bestera, aldatzen dizkiete egutegiak, gauez, orduan beraiek, langileek oso ondo kontatzen dute, azkenean, beraien bizi kalitatea erabat baldintzatuta dago, hori ez duten ez lan eguntegirik, egun batetik bestera, txandak aldatu eta jasan ezina. Orduan, esan bezala, greba hasitzen otsailaren batean, mugagabea, eta eskatzen duzuena da hitzarmen bat, propio bat. Hor, gu garrantzia ematen diogu eta batez ere, hori, horrelako greba bat egiterakoan oso garrantzitsua da helburua ondo finkatzea, ez? Eta zentzu horretan, kasu honetan, helburua oso ondo finkatuta dago eta langileek bat egiten dute helburu horrekin, beraiek jarritako helburua da, eta hor eskatzen ari duguna da enpresa hitzarmen bat, eta enpresa hitzarmen horren oinarria izan beharko litzateke Nafarroako ehungintzako hitzarmen sektoriala. Hor, zergatik eskatzen dugu hori, bere garaian, 2013 urtean, azkenengo hauteskunde sindikalak egin zirenean, hor, enpresak ere onartzen zuen erreferentziazko hitzarmena, ehungintzako hitzarmena izan behar zela, ez? Hori horrekin bukatu du enpresariak, eta hori ez onartzeaz aparte, zer egiten du?
lehen erreferentzia hori zen, ehungintzako hitzarmena, eta orain hori ez duen esan hartzen, el estatuto de los trabajadores arte jaisten ari da lan baldintzak. Orduan gu nahi duguna da, argi eta garbi, enpresa hitzarmen bat, erreferentzia horrekin. Orduan, hori eredu bezala hartuta. Bai, hori oinarria eta oinarria esaten dugunean, azkenean ehungintzako hitzarmen sektorearen esartzen diren jardunaldia, soldata, kategoriak, hori izan behar da, pixka bat, zorua, eta hortik aurrera gu nahi duguna da, enpresa hitzarmen formatua bilatzen dugu, zeren azkenengo lan erreformei aurre egiteko, berme gehien eskaintzen dizuen markoa, enpresa hitzarmena da. Hor, erreforma aurretik hitzarmen sektorerak zorua ziren, Rajoyk egindako erreforma eta gero zoru hori ez da respetatzen, baizik eta enpresako hitzarmena bauka lehentasuna aplikatzerako orduan. Orduan, zer eskaintzen die benetako bermea nabarplugako langilei, enpresa hitzarmen bat, enpresa hitzarmen bat. Eta esan bezala, hau ez da ekimen berria, apiriletik hor zaudetelako hori ordezkaritza sindikalaren kontua aipatu duzu? Hor azkenean, hauteskunde sindikalak egin ziren 2018ko apirilan, hor langileak hasieratik antolatu ziren eta 2018ko urrian greba deialdia egin zuten, 3 egunetako greba deialdia egin zuten. Justo greba egin aurretik, aurreko egunean, akordio batetara iritsi ginen enpresariarekin, greba bertan bera geratzen zen, eta horren truke negoziaketa irekitzen zen. Eta azkenean zer gertatu da, negoziaketa hori, enpresariak ez dauka inongo borondaterik negoziaketa hori aurrera ematea, hor hilabeteak eman zaizkio enpresariari, borondate hori erakusteko, ez du borondate hori erakutsi, eta hortaz langileek greba mugagabea hor enpresariek zer esaten dugu enpresariek, esaten dugu eskatzen dugu greba bertan bera ostea, negoziaketa berriro hasteko. Eta guk esaten diguna da, hori ibilbide hori jorratu genuen. Hori 2018ko urrian izan zen. Hor erabaki genuela greba bertan bera ostea, negoziaketa martxan jartzeko. Orduan orain ez duguna egingo izango da, greba bertan bera utzi bakarrik negoziaketa hasteko. Orain langileek oso ondo antolatuta daude, eta nahi dutena da hori enpresa hitzarmena lortzea. Hori, eskaintzaren bat egin dutelako, adibidez, soldataren izozketa 3 urtetarako edo arropa, baina ez du asetzen. Bai, ez du asetzen eta egia esan, plantillak ez da benetazko planteamendu bat izan. Ez du asetzen langileek nahi dutena eta ez dauka ez da seriotasunik. Izan da hor zer bota dutena, baina ez gaude negoziaketan momentu honetan ez gaude. Orduan, hori greba mugagabea da, eta izan ere bihar elkarretaratzea izango da, otsailaren 15ean. Bai, bihar egin nahi dugu, greban 13 egun dara bate, gaur 14. eguna greba, gaur da 14. eguna greban, eta aukeran nahi dugu, elkarretaratze bat egingo dugu bihar goizeko 12etan Iruñeko Udalplazan, eta hor deialdia egiten dugu, baita ere zabaltzen dugu Iruñeko gizarteari, hor babesa eman izateko aukera hor dauka, eta hori bihar elkarretaratzea egingo dugu. Bai, salatzen duzuen beste gauza bat da, beraiek egoera ekonomikoa ona dela enpresarena. Bai, hor enpresaren kontuak aztertu ditugu, hor sindikatua dauzkan negoziazio kolektiboko gabinetea enpresa honen kontuak aztertu ditu, eta ondori estatzen du gainera ingo zalantzari gabe, enpresariek ez du gure datuak kolokan jartzen, eta hor ondori estatzen dena da, enpresa honen egoera ekonomikoa oso ona da. Urtero irabazten ari dira 1.000 eurotik gora, bai 2016, 2017 eta 2018 hiru azkenengo ejertzitetan 1.000 baino gehiago irabazi dute, hortik egoera ekonomika oso sendo daukate, eta bestetik eta guretzat bereziki mingarria da, zenbat pisu daukan pertsonaleko gastuak enpresaren kontuetan, bai, eta hor ondorio estatzen dena eta insistitzen dute, enpresariak ez du kolokan jartzen gure datuak, eta hor, enpresak irabazten dituen 100 eurotatik, bakarrik 3,5 destinatzen ditu soldatak ordaintzera. Bakarrik 3,5, eta gainera portzentai hori jaitsi egin da.
aurreko urteetan 2016-2017 €100tik 5 eskaintzen bideratzen zituen soldatak ordaintzera, €100tatik 5, eta azkenengo urtean, 2018 urtean, €100tatik bakarrik 3,5. Ordan hor daukagu, irabaziak dauzkan enpresa batek, eta evidentea da, margena daukala lan baldintzak hobetzeko, zeren pertsonetako gastuak oso pisu eskasa daukate bere kontuetan. Diru publikoa ere jasotzen dute? Bai, eta honekin ja pizka bat hori bai gaineratzen da horrelako konflikto baten ikuspuntu ezberdinak, ez? Daukagu irabaziak dauzkan enpresa batek, soldataren pisua oso eskasa dena, eta gainera diru publikoa jasotzen duen enpresa da Navarpluma. Diru publikoa, gaur da eguna jasotzen ari dituena diru publikoak, ez dira horreko subentzioak, baizik eta gaur egun. Hori nola gauzatzen da, hor badago hitzarmen bat, Sodena eta Nafarroako enpresarien elkarteen artean, bai, eta hitzarmen horren helburua da, hitzarmen horren pean sartzen diren enpresei ahalbidetzea enpresa horien hazkundea, bai? Eta orduan hor, gaur egun 20 enpresa daude programa horren barruan. Programa hori martxan jarri zen 2017ko urrian, eta hor 12 enpresa sartu ziren, eta 2018ko urrian, hau da, orain dela 4 hilabete eskaz, sartu ziren 8 enpresa gehiago hitzarmen horretara. Eta enpresa horren, 8 enpresa horretatik bat Navarpluma da. Hitzarmen hitzarmen honek ahalbidetu nahi duena da, enpresa horien hazkundea, eta hitzarmen hori finantzatuta dago Nafarroako gobernuak da, programa hori finantzazioa jartzen duen eragileak. Orduan, guretzat oso evidentea da, Nafar gobernuak ezin duela permititu horrelako enpresa batek diru publikoa jasotzea eta langilei esplotazio egoera horretan edukitzea. Hori, orduan honek bidea irekitzen du Nafarroko gobernua tartean sartzeko. Bai, guk hori da Nafarroako gobernuari eskatzen dioguna, hor egin genuen bilera bat lan zuzendariarekin, aste honen hasieran egin genuen bilera hori, eta bilera horretara joan ginen orain azaldutakoarekin, ez? Hori ez diogu eskatzen bitartekari lana egitea, baizik eta benetazko inplikazioa exigitzen diogu, eta exigitzen duguna da, guk uste duguna, Nafarroa gobernu honek izan behar duen papera da, lan baldintza horiek hobetzea. Hau da, ez da bitartekari enpresariari konbentzitzean negoziaketa hori irekitzea, ez. Boterea duela. Guk nahi duguna da, eta guk Nafarroa gobernuari eskatzen duguna da, benetazko inplikazioa eta lortzea, langile honen helburua, delako helburu legitimo eta justo bat, eta nahi duguna da Nafarroa gobernuak horren alde egitea. Orduan, bilera izan zenuten aste honetan? Bai, aste honetan astelehenean izan genuen beraiekin bilera, hori astelehenean izan zen, asteartean Nafarroako parlamentuan ere egon ginen egoera azalduz, eta, momentu honetan, itxaroan gaude, ea ze berri izango ditugun. Aurreratu daiteke aberasgarria izan da, edo ze... Nik esango nuke, eskertzekoa dela bilera horiek izatean, Nafarroa gobernuaren partetik, eskertzekoa eta egia esan da, gutxienez ez hori, baina egia da, gainera deitu genien ostegunean eta berela hemen ziguten bilera hori izan da, eta guk hori ondo balortzeaz aparte guk nahi duguna da, hori gauzatzea, hori emaitzak nahi ditugu, ez? Eta horren esperan gaude, baina guk langileek oso argi daukate, hor bide instituzionala bere ibilbidea izango du, baina hor guk uste dugu benetaz garrantzitsua dena da langileek tinko jarraitzea, momentu honetan fabrika honetan Navarpluman badaude produzioan, tailerrean, eta gero baude ofizinetan, momentu honetan grebaren jarraipena tailerretan ehunetik ehunekoa da, oso erabateko jarraitasuna izaten ari du greba, eta guk uste dugu hor konfliktoa, hori oso garrantzitsua hori ondo... Bai, konpondu arte mantenduko zarete. Bai, mantenduko gara, eta gero hor sindikatuak badauka resistenzia kutsa, hor sindikatuak Euskal Herrian badauzka 100.000 afiliatu gutxo gara bera. Eta afiliatu bakoitzak kuota hilabeteroko ordaintzen du, eta kuota horren 125 bideratzen da erresistenzia kutsara. Erresistenzia kutsak horri zer egiten du,
hor greban dauden grebalariei babes ekonomikora bideratzen da resistentzia kutxa. Hortaz, langileak gogor daude, badaukate indar hori eta badaukate babesa hori eta gure apostua eta konbentzituta gaude irabaziko dugula eta lortuko dugula langile hau lan baldintzak hobetzea. Orduan, deia egiten duzue biharko elkarrea topaketara. Bai, hori da, bai. Hor, benetan plantilla prekarioa da, hor gainera enpresaren buruzagiak badauka interes berezia hor esplotazio horretan, gehiengoa plantillaren, tailerraren 90% atzerritarrak dira, eta hor, nagusiak horrelako eszenatokia bilatu du, konstiente edo bere ustetan, errezago izango dela hor esplotazioa horrelako kolektibo batean ematea, ez? Eta zentzu horretan justo kontrakoa, langile hauek hori konbentzituta daude eta antolatzeko autoa eta borrokatzeko autoa egin dute, eta bihar ireki dugu aukera Iruñeko gizarteari edo nori, hori parte hartzeko elkarrateratzean goizeko 12 egingo dugula Iruñeko udal plazan. Nik uste dut argi gelditu dela, Imanol. Ez dakit zerbait gehiago... Ez, gure partetik ez. Eskertzea, hori salva telebistari eta tinko jarraituko dugula irabazi arte. Animo. Venga, eskerrik asko. Gero arte.